Bueno, arrastion, noko zango zen niri gure eskola Jonaxe berritzen zaio urtegaz, gaur hau egin dugu gazta, bueno, beti dago kanbietan, eta bueno, azteko honek inakik esan duzte, berso bat dobia ezin duan, mota, ez, horretik danteko zuen kopla bat, egin dutzen lehire dute eta haurek atean ipini duztie, nik ena hundin, haurek sarrerarako egin da atean ipini duztie, eta bueno, orduen, hoxe kantako duzueten sarreria amoteko, eta nauki gina da kopla hori, baina musikea, da, hemen batzuk estuko zen duen, nire Zabal Manu Baiesta egituak. Haren musikeagaz, kantoko dut, kopla hori. Lehenako zatien dago irudi bat, digarnean dago desakea. Haixe dino. Gorosti eta elorri, lore zuri hasi gorri, Zeberioko erratokira danoi ongi etorri, Zeberioko erratokira danoi ongi etorri. Larritasun bat eskatzen dentzat, aita San Antoniori, bere izenean jarri albaleiz bertso pare bat, edo bi, berak eginda ikusten. Vulkano ezaguna eziko duzu, ezta? Sotxandia dira masaria, horreko zuiturri, horrez iran suarotzak. Hemen diskusioa onda, arrotzak eta suarotza, arrotzak ziren egurrezkoak eta suarotzak metalagaz. Hori da. Ixe da bera latinetik dator. Ferrun latinean da hierro, latineko F-a, H, edo Ferrariustik herrero, uste dugu errementari hitza erabiltzen dugu, hori da beste hitz bat ferramentarius izango zen latinean, eta hortik da errementari. Osea, berrea latinekoa da, ze karo, euskerak ez duko errez azten dan berbarik, ia toketan duzu. Aurretik edo A egiteako eta hortik da. Un verdadero placer que en el siglo XXI se inauguren espacios culturales, etnográficos como este. Errementarien etxean, sotza borutzi. Sotza bartzun. Bartzun eda taletia hori iketan da urtiketzen.